behar krisi madarikatua eta hola, baina aipatu behar dut oso modu, zeharkatuan, baina krisiaren harta nik uste dut bi jarrera, bi posibilitate daudela. Oain dela 2 urte eta piko, atera genuen taxirik ez, diskoak. Eta diskoak, musikoak, beste garai bateko diskoa, ez da? Gogoratzen naiz, Martirio, ezagutzen duzuen Martirio? Esan ziren, Javier, no es el momento para sacar ese disco. Eta, claro, nik egin kasurik egin, baina arrazoi zeukan, Martirio, Maribeli. Arrazoi zeukan, etzen momentua. Sumatu genuen ikaragarri, ze gero, claro, asko zailagoa zen, mugitzea eta bar eta bar. Eta horren gontan egin dugu disko bat oso biluzia, eta gainera, grabaketa egin genuen pentsa, auditorio batean, Katalunian, El Vendreñen, beraiek utzi ziguten auditorioa eta piano daukaten zenguai zoragarri bat, eta han grabatu genituen pianoa. Baina, trukean, horregatik esaten dut beste garaia direla, eta joan behar dela egokitzen, moldatzen beste modu batera, esan ziguten, baina trukean kontzertu bat eman behar duzue. Eta, joango gara, laizzer, joango gara, El Vendreñen. Han grabatu genituen pianoak, Mikelen pianoak, gero, nera etorri, Nafarroara, ez dago hemen naparrik, talde honetan ez. Eta azkarate, grabatu genituen ahotsak, akordeoiak, Mireiaren ahotsa eta bat. Eta gero badago kolaborazio bat badakizue Jackson Brownena, eta hori, bera grabatu zuen bere estudio, bera badu izanko zen estudio bat, eta bere estudio partikularrean grabatu zuen Jacksonek. Zer gehiago kontatu, obrari buruz? Grabaketari buruz edo prozesu horri buruz galderarik edo, zerbait? Zuk zer bat egiten duzunen, obra egiten duzun horretan, presiorik izaten duzu, ala zuk nahi duzun bezalakoa? Oda, izketxa presionatu egiten zaitu horrela egin behar duzu, bideratu behar duzu, edo nahi duzun bezalakoa izaten da? Egia esango dizut, leheno ipatu dizuet, orain dela 5 urte, ezagutakoa, oso disko tristea zera, eta hori, eta baina presio ere ez zen izan, dena horrela jarretu zuen. Alde hortatik, nik uste dut privilegiatu bat naizela, daukat hori sentitzen dut, errespetu hori. Sekulan naiz izan artista majoritario bat, futbol zelaiak eta betetzen dituena, baina errespetu hori beti izan dut, ez da, baita disketxetan ere. Zure helburua ere ez da hori, ez da, futbol... Hori, erantzungo dizute, ez dut ies egingo, baina errespetu hori somatu dut, eta sekulan ez du sentitu presio hori. Beraiek badakite, disketxekoek badakite oso kritiko naizela, oso autokritikoa, eta nire galbaea, nire filtroa, basatzen baldin bada, kantua, ni hori hori negozia ezina da, nik hori ez dut negoziatuko. Kanta hori, badoa,